Bueno, rago sortzen da zonifikazioa gainditzeko. Guk uste dugu aski dela ja 40 urte eta gero lege honekin bukatzeko eta bueno, euskaltzale ezberdinok sortutako dinamika bat da, Kortesen adierazpenarekin sortutakoa eta daukan helburu bakarra da zonifikazioa gainditzea alik eta jende gehien ezagutzeko euskera. Ez dauka zentzurik, jendeak ulertzen du gehien bat badela hemengo hizkuntz bat, nahiz eta ezagutu ez, eta badela garaia hizkuntz honi behar duena emateko, eta daukan legitimitatea eta jendeak dituen eskubideak errespetatzeko. Bueno, ba, azteko Unión Tutera sortu zenean, egia esan, ba, euskera izan zen lehenengo helburua, eta Herriberan euskarak daukan presentzia handia ez denez, ba, helburua zen normalizatzea eta batez ere ba, kalera ateratzea. Orduan, ba, egin den lanketa hasteko da Unión Tuterako kideen artean eta bai, ba, futbol partidutara eta asambleetara doan pertsonekin hori ba, normalizatzea eta ba, egunerokotasunean pizkanaka sartzea. Euskararen egoera Herriberan, eta ni Herriberakoa naiz, Tuterakoa, eta txikian nintzenekin konparatuz, esan daiteke ba, pizkanaka, ba, pizkat aldatzen doala. Oraindik lan handia geratzen da, baina bueno. Ez nik nabaritu dudana Unión Tuterako proiektuarekin ba, urbilketa hori. Eta igual, ekalean ikusten dena ez da aldaketa askorik, baino egia da gure artean eta euskararekiko harreman hori ba, pizkat bat aldatuz doala. Eta orduan ba, alde horretatik ba, nahiko gure.